Arratsaldeon, txorinetarrok eta donostiarrak eta azpeitiarrak. Pam, parram, pam, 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 pam. Agor, ezein zarata bixamonakin dauzeta? Bai, bixamonakin bixarra hongo dira. Gaur honiokan horre biliko dira. Batzuk, betxo, justo taberna baten telebista jarrita ukingo du, eta ikusiko gaitu guri hemen, eskua berotzen. Bai, gaur Donosti eguna, danborra da, atzo aurreratu genizuen. Eta, angulak eta ez dira, hau ez da, azpizuna eta, baina bai daulan errezeta benuan sartzekoa. Ingo dituguna da, arrautzak Errioxako erara. Hau da, arrautza apurtu batzuk, baina gainean olako barazki batzuk erreosita jarriko izkio, txorixu frigitua, eta ero arrautza frigituak. Orduan, olako, lizun geriko so bat, baina kombinazio, bostak izentzu duna, egia esan hor, zure errezetai begirana, eta ekusi dut... Esaten, ere errezetak ez daukala zentzurik? Ez berdina, originala, koloretsua, zaporez betea, a ber... Egia da, nik esaten badatzuet, harto frigitua, mugurdia, musa antzara, eta mangoa esango zuen baina. Horrekin ze atara leike, horako, entzaladatxo bat, originala. Eta azkenian, antzara musa... lehenengo plater moduan. Hori da, mugurdiak... Postrea. Vale, harto frigitua... Pikotearako. Bezango da, hiru baten presioan, mango, antzara eta mugurdintxara. Bikain. Zergatik ez? Bueno, zerbait modernoa eta zerbait klasikoa, eta klasikoa nola doan? Horrelaxe. Sartagin basutan jarri oliba olio txorrota batekin, eta bertan kipula, piper gorria eta piper berdea erregosten jarriko ditu. Bitartean, tomatea laukitxikita moztu eta hau ere, barazki horiekin erregosten utziko du. Patata zuritu, xerra loditan moztu eta oliba olioarekin da baratxuriarekin frigitu ingo ditu. Patatak egin da dodenean, plater batean jarriko ditugu, olioa kendu sartaiari, eta hor, txorizo zerra batzuk frigituko ditu. Txorizoa barazkien eta pataten gainean jarri, arrautza batzuk txorizoaren koipetan frigitu, hauek barazkin gainean jarri, eta ero piperrautzak gainetik bota ondoren gozatu. Hemen Patririk galdetu dio, piperrautza egia eza Errioxa aldera bagoaz, piperrautza zer esan, gozoa ero pikantea? Nik uste pikantea izan behar duela. Bai, Errioxan. Bai, azkenean zer daukatean pikanteari erasotzeko? Bueno, ardoa, ura, esnea, edari pila badauzkate. Hori da. Eta han inguruan badaukate ere, Nafarroako Urzante oliva olio extra virginia. Hau da, 0 kilometroko oliva olioa, bagizu, kupase bikaina dala, bertako oliva olio ezberdinak nazi eta hau ateratzen da, hemengo dieta mediterraneoaren zutabetako bat, eta olio virginia extra hau, honekin einalduzue edo zer. Einaldituzue frigitu piztu bat, ensalada bat ondu, gordinean, ogitan olan bakarrik busti, eta olio hau konsumituz zeiten du, bertako baserritei lagundu. Arpeia jartzen dio, oliva olio honi, bertako baserritarrak hando delako hau ekoizten. Eta bertako sukaldaria zer erabili behar dugun? Oliva olio extra virginia, urzanterena, oberena agian. Hori dudan usten du, baina ziurrenek... Euneko eun. Patriziak esana, amen. Bueno, izan dakoa. Txorrota onba jarriko dugu, eta hemen hasiko gara, pistoa deitu dio, baina ez da pisto bat. Izango dalako barazki frigitu batzuk. Azkenean, Errioxa horrekin identifikatzen dugu, ez? Kuiatxo ez diogu jarriko, baina bai jarriko dugu kipula, piper morroa eta piper berdea. Eta hori izango dira, gure eguneko barazki razioa. Ondo, ez? Bai, euskau barazki desente, eta egisa da, hemen txedagoela, sukadaritza Errioxarraren kutsua, ez? Txoixua, pikantia, arrautzak, eta, guri gustatan jaku. Honek lehengo gainera itxen die barazkixak frigitu, eta gero tradizionala da horako bustinizko kasolatxotan eta itxia. Baina, guk aur modernizatu egin jogu. Bada, ez dakit, galdetu egiten dizu, Piteli. Bai. Badago bustinezko, holako... Ontzirik, oinarria metaleskoa daukana indukzioan funtzionatu alizateko erobitroceramikan? Nik erosin hauen, bustinezkoa justo gainekoa dauka, baina daulako tallin antzerako bat, eta bada bustinezkoa, baina dauka indukzioaren abetik. Orduan, kanpotik ematen du, bustinezkoa izango hori da, baina gero indukzioa da. Eta egia da zaila dela, aurkitzeko. Baina, merezi dago, eta egisa da, gaur egungo sukaldietara moldatzen dela. Ze bestela bustinezkoak hemen ez da hartzen da. Ez dakit, saltza dituzte, batzuk holan kafeko makinak eta... Bai.
ez dakit geruzak edo olako taulatxuak borobiak oinarrixan jarteko, eta gero hor gainean jartzen. Ez dakit buztinezkoekin balixoko dauen. Silikon askoak, badaude gaur egun, holan, mendira eramateko, badaude batzu, silikon askoak, direla holan, batuta, gero plop, altzatu dituzu, oinarria metalikoa, eta horre balio du suarekin eta ingurua. Silikona da, silikon askoak dira, eta hoien mendirako, orduan, ni beti, etortzen zait burura olako zerbait ete dago, baina gero ez dute nahizazi horrein dipilatzen, baina ziur zerbait badago. Eta Errioxako sukaldaritza erdi aroan dauka jatorrixa, egisa da, antzekotasun asko ditxula Euskal Herriko gastronomiaekin, azkenean, urbil gauz, eta barazkixak nabarmentzen die, aragixak, onak, baina eurak, guk bai bauka bardua, baina eurak badie ardozale amorratuak, eta ardua dauki badana bustitzeko, eta barazkixakin batera jateko, lekaliak bebai, eta, gixatuak, eltzekariak, eta holako plater beruak eskertzen die, batez behen eguan, hotzaitin dau. Beraz, han jaten die, nik ezagutze ditudan lekaliak hemen, zaiak dienak aurkitzeko, baina, hainbeste euskaldun egoten dienez, Errioxa partian, eskaraien, aron eta olako herrixetan, kaparroiak. Honek, olako, barrun batzuk, erdi txuriak, erdi gorrixak, eta oso goxuak egoten dienak, normalian, gixatuak, txoixuakin eta jaten dienak, oso goxuak. Eskaraira joaten mazadetean, aukera daukazu jatetxe batzuetan, kaporroi oso prezio oso honian. Edo erosteko bebai dendan. Eta prezio oso honian baita ere. Bebai prezio oso honian. Baina nik pentsetan dut, badauela plater bat, ikurra dala, Errioxako gastronomian, eta horre die patatak errioxar erara. Hau da, patatak, tipula, piperra, piperautza, edo, piper txorixerua batzuk, baratxuria, eta txoixua. Txoixua pila bat, ni patatak errioxarera da, gainera, gauza bat, plater nagusi bezala holan, pila guzetan gatena. Etxian eiteko eguneko menuan pila bat okitan, eskoletan da oraindik eiten jarraitzen da, azkenean, merkia da. Kuadriarako, holan, txokuetan eta. Merkia da, eskuragarri ditugu zai guztiak, eta gaina hori da, hor jolastea ematen. Eta danai gustatzen jako. Danai, hori da. Danai gustatzen jako patatak errioxarera, ez? Nik, hori, kontatu izut inoiz anekdota, guk geneukan gurekin Martinenean, Rioja, deitzen genion, errioxarra, sukaldaria, aitak upategi bat zeukan, da bialdu zuenara ikastera, eta guk astero, egunero batik tokatzen zitzaion, menua prestatzea lantaldean. Eta Martinek esan zion, Rioja, prestatu patata batzuk, baina han, upategian iten dituzu modua. Abustua, Perua. Izerdi patxetan. Izerdi patxetan danok. Rioja, cabrón. Gukan nan iten ditugu, hola iten ditugu. Nun, upategian. Upategian zer dago? Freskotasuna purtxo bat. Freskotasuna, zerekin freskotu, eta danak izerditan. Baina nik ez da izan bat, pipermin botan zizkion, eta ze botai, bote osoa. Gaur suabe inditu. Suabe. Bakizu, Errioxan ez diela piperminak, baizik eta alegriak, hau da, alaitasuna. Orduan, pikantia eurendako bada, postasuna da, alaitasuna. Baitxu, justo, nire amaginarreban kuadriako bati, bebai, Rioja ditzen dutzie, Errioxakoa dadako. Emaztia Bilbokoa, da, bera, izen Eskarlos, baina beti, goitizena Rioja. Nik ustotan jaixotzen dienak, eta Euskal Herria datozenak, dana igual jarriko zien. Hori zurita ni gertatu zaigu, hartu, eta jutenga ni Hernanin bizi nintzenien, Bizkaitarra nintzen, eta ero etxean negoenean, Giputxa, eta azkenean, ez dakigu ez da nungo, arenan, bueltaten nintzen etxean, hombre, Giputxi, zeboz, eta honet ertzea, hombre, bizkotxo, zezatek, eta, la leche. Hola, beti urrukan. Bada, patatak errioxarera, itxuz etxoixua, ogisa, baina badau plater bat oso fina dana, Euskal Herria izan bebai, ezagutzen daguna, potxak, honek baba txurixak, freskuak, Errioxan bebai ematen die, eta han oitxuria da galeperrakin jatia, galeper gixatuakin, berez, hori bada, kategoriazko, eta, barazki menestra bebai, azkenian, barazki pila, eta berzioak ez, barazki menestrana, hor bakoitzak berea dala esango dute. Nik uste baiet, zigur ikusi mugak.
Nafarroa, Araba. Dana batera. Hor, hemen xaukagun hortua, ona, beraz, barazkixa pila bat aukitzen daue, eta menestra, jaten da. Eta han bai bauki beste patero bat, nik enauen ezagutzen, fritada deitzen dada, edo frijitua. Bai. Eta honeri, zu, itxen zabizena. Hau azken izango zen, Bai, piperrak eta tomatia. Eta gero, gure piperra da edo izango zana, baina ez eta gure piperra da, geixau tiratan ebaki. Eta pipererdia gainera gure piperradak normalen ez dauka, baina ikenda hori da, akompainatzeko, aragi desberdinak, eta arrainak, hemen ikuste do zerrendan badauela, bakaiaua Errioxako erara. Bai. Baina bakaiaua, eta hori izango da, gatzetan etorten zana ez, garai baten freskuan, ez da ben izango, Errioxan gaur egun bai, baina garai baten, baina ni dana holan, Errioxarrera direna gauzak izaten dira olako, fritada batekin lagunduta, eta hori izango zen makaiagoa azkenean gero, tomate saltzarekin eta barazki hauekin da holan lagunduta, eta horrelako errezetak gero, nola dira honek, txuletak, arkumean txuletatxoak ere, xirmenduan frejituta, hori da, placer bat, izugarria, zer gauza, simplea eta ze ona dauen, eta ikutua dana xirmenduak ematen dio, zu bizi horrek gaina zein darra hartzen duen, eta horrekin, erra edatzen da. Biteli, hemen gure fritada esan dezagun, eiten, lehenko kipula jarri du, piper gorria eta piper berdea. Gaz pixka bat, eta hau, hemen utziko dugu, erregosten zu bizian, ez dugu utziko piztoa moduan ondo erregosita. Zu bizian ingo du, eta ez dizut esango gero kruntxe ongo danik, baina, azkarra aldera ingo du. Patata frejitua jungo gara izo ginen. Patata frejitua egiteko, garrantzitsua, patatak zuritu, ero ez. Hor ja, bakoitzak nahi duena eta ez bai juzue zuritzen, ondo garbitu, Orduan, oliba olio txorrota on bat, eta hemen patata batzu frejitu gehiago. Oso ondo. Eta honek, arkume txuletak izaten dira askotan, patatak Errioxar erarakin batera, upategiko menuetan, eta. Bai, azkenean, ez dakit, joten zara da, baukotzu, 3 ardo dastatzeko aukera, baina gero, upategi batzutan eskaintzen dutzu baskarixa, eta hortan beti menua hortik joaten da. Gainera, honek, arkume txuletak badauz ardogintzakin oso lotutak, azkenean, xirmenduak handik ataraten die, orain borretatik, eta berez, bada menu politxa. Este bete Errioxarra ez dala hain ezaguna, erderaz delgadilla deitzen dana, arkumiakin itxen da oso goxua, hori aro inguruan eta jaten da, oso goxua, eta gero nikenak itxen, poste klasikoa zentzua dauka, ze ardogintzakin bai oso lotua da, udareak ardotan Errioxarra diela, zentzua badauka berez. Bango tipikoa. Eta gero txorienen jako beste poste bat, fardelejuak, zigorrek egin zitsunan, arnedon tipikoa die, baina, Errioxako beste herri batzutan bebai jaten dienak. Eta hori, holako ostopillak jatorri arabiarrekoak, goxo-goxuak. Beste bat, holan, ezaguna, ezkaraien badau taberna bat, izen honekin, danik enakixen esan nahi hau zaukala. Zein? Arropea. Arropea ez da karamelo antzeko batero olako zerbait? Da, mahatz mustiotik olan ataratzen dan karamelu edo melasa bat, eta olexe, arropea ditzen da. Lehen, juten ziren, nik entzun daugat olan podcast baten ez da izan ingurua zen da, arroperoak juten zirela, karamelu hauek saltzen kaletik juten zira, eta gaina boiak, el arropero! Bendo arropa! Entzun da loka, nik hori ez dut ezagutu. Hain zarra, en naiz. Gaur egun, merixen darako eta erabiltzen die. Eta, hau da, noski, Errioxar sukaldaritza tradizionala. Baina, gaur egungo abanguardiakoa edo, nik uste dut ezagutzera eman dabiela internazionalki Francis Paniegok, Txapresto Anaiek eta beste goi mailako sukaldari desentek. Azkenean, bada leku politxa, Errioxa. Eta gainera guk... Oso ondo jaten, bakarrik danak identifikatzen du edatearekin, baina ondo edaten den tokian, ondo, ero oso ondo jaten da, eta hori Errioxan badukau. Patata fregitzeko, ni banaiz, baratxuria tal bat, botatzekoa beti. Honek, obit. Zaporea emango dio, eta patatak ez ditu egingo lan. Patata frigituak izango hasien moduan. Patata tortillarako izango hasien moduan, baina lodi aldera. Oso, no? Gero, mokaguan sardezkarekin, ahora sartzeko modukoak. Iargi erdi lodiak. Bai, holako zerbait.
gutxi gora bera. Baina, bueno, hori etxien, zuek, egin... Nahi zuen moduan. Nahi duzuen bezala. Bueno, nik uste dut Euskaldun asko, Errioxan, ez? Etxea zenbate daukate. Udapartien, behintzat, jende pila bat joaten da, horra. Nire familixa, nire bikotean familixak, aron pasatzen da uda. Aio? Baina ezagutze ditu, nire kuadriako pila bat, handik kanpina edo etxea daukienak. Eta girua dau. Nik ezagutu, argaziz eta baina pendienta daukadena joateko da, Don Emiliaga kukula. Hau da, San Millán de la Cogolla, euskeraz. Onastegi da. Erderaz, San Miguel de la Cogolla, euskeraz, Don Emiliaga kukula. Eta, bertan, bada monje batzuk bizi izan ziren tokisa, eta hor hasi ziren ohar txikitxo batzuk erderaz idazten. Claro, latinez, orduan monje bakarrik, latinezkoa itzultzen erderara? Itzultzen baino gehiago, jartzen zituzten gaztelera, solako notatxo txikitxo batzuk, ulertzen laguntzeko. Jendeari zer esaten ziote, claro, ez da, latinez itzen gozuten, da, zer esan da, hor agertzen die, lehengo idatziak, 10. eta 11. mendean, jakiteko, jendiak zelan hitz egiten zauen bere egunerokotasunean. Eta bebai hor bertako glosetan agertzen da euskerazko lehenengo hitzak agertzen die. Eta horrein artean, Errioxan gauzenez, Jan eta Edan. Agertzen die hitzoiek? Bai, Jan eta Edan izan ziren lehenengotarik, beraz, gori-gori bebai, zalagolako kantu bat eurak zaukienak, baina Jan eta Edan hori argi geratu da isela, diela Euskal Herriko lehenengo, euskerazko lehenengo hitzak. Nahiko interpretazio ona, Bai. Horrek asko definitzen gaitugu. Gero, badau beste glosa batzutan, hemen jarriko dugu, ez dakite aldogun argazkixa jarri, baina dago zioki dugu, edo guek aiutu ez dugu, eta horren, interpretazioak edo badauz, ez dio guztiz irmoak, baina horrek esaten dabe, nahi dola esan aurkitzea merezi genuen, edo ezaigu komeni. Olako esaldixak iradokitzen dituzte zientzilariek. Beraz, biskripzio hauek izan ziren euskeraz lelenak, edo idatzirik zaharrenak. Errioxako toponimian euskerako hitz pila bat dauzkago. Azkenean, badakigu antzina hor euskeraz hitz egiten zala, eta hor ezkarai bera lagunte esan ziren goiko aitzaren zerbait edo azpian eroan, sarrera ez daizu nola naben eskerretara iristen zaenean aitza handi bat, arekin zerekusia daukala eta euskal jatorriko hitz bat zala. Lagun bat daukatan etxea daukana, lagun pila bat, hor edozein kanpinetara, kastainara, zer inguru hortan juten zara, eta esaten dizut, hemen baino euskera, toki askotan baino euskera gehiago entzuten dela. Eskaieko igerilekura, hau da, herriko errekara, urbiltzen bazara, han euskera pila bat entzuten da udan. Eta nik bakitzu familia, nire familiak han daukala hotel bat, jatetxe batekin. Eta bertan nik uda pila bat pasadotela lanien. Eta, ni hasi nintzenean, indala pentsa usen bat urte, universidade garaian, oindala Sortzi urte? Ez lako zarrona zen. Hainbeste? Bai, ez 16. Oindala 16 urte, jendia azten zan, udan da, txakolixa baukatzu? Eta nik, ez. Eta txakolixa baukatzu eta ez. Eta orduan, osaba esan, osaba, mundu osua dabil txakolixa eskatzen. Da horrezkero jarri ginen, zeba euskaldun pila bat zeuzen. Guri hor erantzun digute, ez hemen ardo txuri, Errioxako ardo txuri oso onak dauzkau. Bai, hori bebai egia da, baina bezeruak eskatzen badau, eta eskatzen badotzu egunero, eta insistentzia hor egoten bada, kaso inbiko jako. Bitoli, parkatu, hemen tomatea, bakarrik, sasoia bazan, tomate batzuk hartu, eta pusketa eta moztu, eta bertan, tomatea, konserbakoa, pare bat hemen, eta dana, tomatearen ura lehortu danean, ero zurgatzen denean, listo hongo da, gatz pixka gehiago, eta txorixoak enjungunez. Ze txorixonek emango dira arrautzei sustantzi guztia. Asmoa da, txorixoa xerrata moztu, jargi erditan, ero gero agora saltzeko, sartai baten frigitu, eta ero sartagin hortan, txorixoa bota digun koipetan, lau arrautzak frigitzea. Eske bertako olioa da. Eta orduan, hau esaten duguna, egunero jateko ez da, baina noizia hemen, holako zerbait kalderik ez digute.
Bueno, nire osabana bai, baina badau beste jatetxe bat oso ona Errioxan, eta hori da Don Emiliaga Kukulakoa. Beraz, komunitate erlijioso txikitxo bat bizi da, baina hotel eta jatetxe bezala bai, funtzionatzen dago. Ez dakit museotzat be hartu dezakegun, ez? Hore hizkuntzen museo, museo bat bai badau. Bai. Baina, bueno, hizkuntzen museoa, bakizu non da, nik enagoen ezagutzen, hizkuntzen museoa. Non? Parixen. Bai? Bai, Parixen antza badau. Eta zelan da, ozer... Badaitzen da Mundolingua, bertako museoa, eta dau, munduko hizkuntzei edo dedikatua. Orduan, zu joeten zarenean, han, bezero edo bizitari gisa, galdetzen dutzu ze hizkuntzatan eitzen duzu berba, da hor mundu osoko jendia joeten da, eta dauz, hizkuntzik zaharrenak, eta zein dau bertan? Gure altxorra, eta nik uste munduko altxorra bebai kontsideratzen dana, euskera. Eta, bisola iruditu museoak, eta bertan, aurkitzazkegu, iztegi zaharrak, olako, idazteko makinak, roseta harrian erreplikak, eta posterrak, eta benetan oso interesgarri dela gainera, diru publikorik ez dau bape jasotzen, hau da, dana pribaua da, bere sarrerakin eitzen daue dana, baina, Frantzian edo Parixen ikastolak eta joaten die bisitan, eta benetan oso didaktikoa dela eta oso politxa ikusteko. Beraz, Parixera joaten basari, Notre Dame bai, Xavier Ormazabalei kaixo esan be bai, baina, museora hurbildu. Panu xokola txikitxo bat jatera, eta... Hori da. Baina, eguraldiak, sasoi honetan juten mazete, badaude, ez? Gonbidatzen zaitu eguraldi hone Parisen, museoak eta bizitatzen gu. Egia da, beti iten ditugunean, juten garen oporretan, ero gabonetan, ero aste santutan da tokietara, beti iten dut, juten garen toki guztietara, egotea B alternatioa, hau da, eguraldi txarra egiten badu, zer ikusi, ez? Eta egotea berdin zait. Txontxongilloen museoa, ero txokolatearen museoa, ero zerbait, non umeekin sartu altzaren, eta, eguraldi txarregandik ies egiteko eta epeletan egoteko. Gaina, museo guztia dauke, umientzako lan atal bat, eta, politxari ikusteko egisa da, aukera kulturala paregabia dela. Eta museotaz berbaiken, badauz munduan ziar museo batzuk originalak, ez dago esango arraroak. Berezia, ezberdina. Alegia? Mexiko berriko estatuan, Ameriketako estatu batuetan, badau ufologiak museoa, 1981an irekia. Estralurtarrei, platere galarie eta abdukzioei buruzko informazioa jasotzen dauen museoa. Bitelik, lehenguan entzunion bati, da, tipo bat, egin du lan, olako aldizkari zientifiko baten, eta ea beste planetari ero aldagoen bizitzarik hortik, ez? Da, egia da, horrari direla eta erantzunik ez dela etortzen. Eta berak esaten zuen. Zure bizilagunakin, zure bikotearekin gaizki eramaten bazara, utzi pasatzen, bakarra da, 1.000 milioi galaxiatan ez dago bera bezalako inor. Orduan, hartu arnasa, ze gizakiak zaindu inbarko gineke, zegara bakarrak. Zorionez. Hori zatezu, bikotiai behituta, ez? Bikotiai edonori, lasai, hartu... Harremanak batzuk ondo ataratzen die, da beste batzuk esain ondo. Alegia? Badau, Zagreben, Kroazian, museo bat, hautsitako harremanen museoa. Hau da, txarto joan dien harremanen museoan da, hor biltze dituzte, gutunak, oparixak, oroigarriak, olako postalak, eta bikotiak oso txarto bukatu da bienean, hor islatuta geratzen den museo bat. Hori bai, originala. Hau da, eta materialan nune bilatzen dute, hartzen dut, kaixo munduko banatu zaten bikoteak, bialdu iguzue zuek... Etekinen bat alde... Erre baino lehenago, eskutitz hori maitasun eskutitz izan zirenak garai batean. Edo, etekin bat nahi dozu batara erlazinua txarto joan dalako, bidali zure gutunak, ona da, erosiko ditugu. Ez dakitzelan joango dan, gaur egun nik gainera ezagutzen dut, lagun batei, WhatsApp mezu baten bidez utzi sotzien. Lagun bati. Orduan hori museo baten jartzia, ez dau? Parkatu lastana, ez du zurekin jarraitu nahi, WhatsApp ez... Espadukazu... aspaldi zan, gaztia ginen, baina alatabe oso txarto egon zan. Bai, hori da,
ez dakit. Bai, koldarra izatea, pixkat, oso ez? koldarra. Beste adibide bat museo original batena, hemen txorienen berbain joguna, Belgikan dagoena, eta, ez dakit zigoriturte, baina Patrizia Betili behintzat hor egondakoa. Tintinena. Ez, patata frijituana, tintinena etzan arraro izango. Bueno, ez. Patata frijituaren museoa Alegia, bada onena. Brujasen, Bai. bai, eta bebai, bizora iruditu eta jasotze ditu, irudixak, hau da, diseinu grafikoan oinarritutako patatan irudixak, makinak, holan sarrak, gero badau patata frijituak itxeko tailer bat, denda bat, eta egia da, patata frijitua Belgikan asko jaten dela, muskuluekin, eta Bai. eta badiela ospetsuak, ez? Lehenengo gaina itxe dituzte, bi aldiz frigitze dituzte, eta beti ahate gantzetan. Beraz, horrez, oliba olio ez gurina, ahate gantza. Eta gero, maionesa botatzen diote gainetik, ze ona. Ze goxua. Bai, ze ostra, a ber, beti dau batean bat ez zaiola gustatzen, baina guri dana gustatzen zaigu. Guri dana. Biteli, barazkiak egin da daude. Vale. Ikusiz, ja, hori ze kolore daukan. Eta oin, hemen usaia daukagu. Patatak usaia. erdi frigituta, eta ingo itxuguna, txorixobek, bi aldetatik. Frigitu, eta ero muntatzen hasiko gara platera. Gero izango dana da, jarriko itxu patatako oinarrian, Bai? gero gainean gure barazki frigitu hauek, erregositakoak, gero txorixo atalak, batzuk utziko itxu gainetik apaintzeko, Vale? eta bukatzeko arrautza frigitua. Ba. Orduan, hauek frigitzen noa, eta buelta ematen, eta museo gehiago bauzkazu, kontatu mesedez, hemen gaude, Bai. entzuteko prest. Baukat bat, gastronomiakin zerikusi xabeai baukana, Japonian da, eta bateko fideoen museoa. Hau da, 80. hamarkadan, edo, 20. mendean, hain famatuak izan din honek plastikotan bilduta datozen Bai. fideoen, hortara dedikatuta dauen museo bat bai, badau. Eta han badaukatzu aukera, bai, tailer bat eitzeko, zure fideo propioak Bai. eitzeko, irudi desberdina dauz, eta antza, omen da, nahiko, barregarrixa. Baina barregarrixaua, eta nik uste txorienen igual parte hartu geikela, Zein? janari errearen museoa. Bale, jetxiko duz. Massachusettsen, Etxiko 80. hamarkadan, Jetxiko duz. hori... Esan ondo hola dago. neindireta bat. Baina igual ba. Nik ez dakit, izango dien bakarrik argazkixak, imaginatzen dut, ez dituztela 80. hamarkadatik orako bizkotxo beltzak eta aukiko, Argazki baina izango dira. argazkixak izango die. Baina, zehose txarto ataraten bagatzue etxien, bizkotxu oso beltza, oiaskua guzti zerreta, argazkixa atara, bidali bialdu. erretako janariaren museora, eta, behintzat, etekin txikitxon bat atarako zuen, edo barre batzuk bota behintzat, bai. Ni lehengunean etxean, utzi nituen dilistak berotzen eta junitzen txikiai laguntzen ez da izertan. Bai. Eta bikotea eta nagusia zeuden salan. Eta sukaldea bertan dau. Eta nik gelatik ja usaitzen nuen dilista erren usaia. Eta esan nien, ostra, ezen nuen usaitzen? Bai, zehose arraro usaitzen gendu. Exe, eta erreta da odana, eta baina, badiristak, hor ez igurtzi inoiz azpikoa, atara beste lapiko batera, eta agian, jangen ituen, Bai. Usai pixka bat zeukatean, baina jangen ituen. Eta gero, Euskal Herrira etorreita, eta hau ja ez da arrarua baizik eta politxa, eta hemendik txorinetik gomendatzen duguna, da Gatzan museoa. Lehintz gatzagan dagoena. Bai? Nola ez? Eta politxa ikusteko, bertan tresnak, eta zelan ekatzen Bai. zabien gatza, eta zelan ekoizten zan, berez benetan, merezi dagoena. Beran izuna, ez da baitzakiri, gegura hori txarretzen duena, lasai. Segi da. museo batera, hemen badauzkago, herri guztietan eta badauzkago, guztietan ez, baina Euskal Herrian ere hain badauzkago, eta ez dut ezetan izan behar bereziak, museotan beti zerbait interesgarria dago, eta interesgarria, itxure interesgarria bintzat, hau ari da hartzen. Bai, badauke, bai. Eta hemen esan dago, hoi muntaketa, patatak. Patata hauei, gatza, beldur gabe. Gero, gainerako geruza, gainekoa, hau da. Puah, Gure barazki erregosiak, hauek gainean. Eta oin txorixoa botako diot, eta gainetik falta zaiguna da arrautza fregetua. Ordua. oso ondo. Eta arrautzak bertan gaina frikituko ditxo. Hemen olio honetan- Txoixoan, olioan. Bai, olio honetan fregituko ditu, Ere. kentu ingo dio pixkat, Claro, atzo izan zanez, astelen urdina, gaur martitzen gorria, ez? Gorria, hau izan behar da, ez dakit. Bitu, hauek utziko ditu gero gainean apaintzeko. Horrek, segitxuan desagertuko die. Ez, bitu. Eta hemen, koipe pixka daukadun honetan, bitu, hau kendu ingo diat.
gehiagizkoa daukat hemen. Eta hemen plantxan ingo ditugu. Koldarra. Patre, gehiagizkoa zan hori. Osa, baita, ni petze dut, esan behar nuen alesentzako ere. Baina, hemen, lau arrautza, horre ondan koipe guztiarekin, dekusi duzu, hasieran olio tanta besterik ez dio bota. Hau da, Errioxar negua, pasateko Bai, modurik. Honekin kalefazio besta piztu behar, Patre. Ke ba? Hartu, eta hauek, gezte gatz pixkatekin, plantxan ningo ditugu. Garbi. Gorria da, baserrikuak eta hartoaz gain, tomatea jandutela. Eta gero gainean, hori bai, piperautz, pikantea. Ze baldin badauka, Errioxako gastronomiak da, puntu pikante txori. Lehen esatzen nire amaginarreban, Rioja izeneko lagunak, beti berak eramaten zauen lehen ja ontsen hausixa da, eta esaten dugu pikantia be neurrixan hartu bidauela, baina lehen nire amaginda aita ginarrebak esaten zauen eramaten zauen horako botillatxo bat pikantiakin. Gainean da gauzei botatzeko? Eta bai, jatetxietara eta joeten zanean, pikantia botatzen zutzala. Behar dute, egia da, pikantea gustatzen zaionak, azkenen badauka olako adizio puntu bat, eta gero eta gehiago eskatzen dizu. Orduan... Bakitzu ze eskatzen doztan niri honek? Ogia. Tapa jarriko diot, eta honek ezerrez, minutu bat horrela, eta asmoa da, honan, lehun jar, eta hau bai da, mailan erdian jartzeko zerbait, eta gero, kompetizio bat ondokoarekin. Guk ingo dugula, holako, hitzarmen bat ingo dugu, burkarik ez du nahi. Arratzak eta niretzako, eta zu txoixoakin da moldatzen zara? Ni txoixo eta patata fregitxoekin moldatuko naz. Baina honek, zigor, eskatzen dagoena da ogi apurtxo bat, ez? Bai noski. Baina zer da, hau? Harina, zehose. Bai, gero ensala daukagu, bilteli, lasai, gero ensala jango dugu. Baina aurrena, gure arrautzak Errioxako erara. Hau zera, pertsona baten dako razioa, o...? Bai, pertsonakoa, noski. Bai, ez? Sondo. Hau, plater bakarra bada, Patri? Zigor, mesedez. Plater bakarra, basapizti batena? Ostra, jaten badozu. Ez que ez dakizela nazi. Ni bai, zupetxo hor dako zu txorixoa, patatak eta berduratxoa. Bai. Ni hemen digaziko naz. Patata, txorixo, txorixo. Zego xua, zigor. Oso na. Hau, Zapore tradizionalak. Txoixua, arrautza, patata fregitxuak eta bareskixak. Eta gainera, puntu pikantia, bakitzue, txorinen asko gustatzen. Bai, eteko larrei, holan. Bai, oso pikante ekipo. Abesko jatei. Guretako dana. Eta hau bukatzen dugunean, entzalada. Hori da, orain mangoa freskatzeko dana. Hau jan ostien, bier dugu apurtxo bat harintzia. Nire egiteko lan itxasaben. Leku egiteko lan azten egiteko. Hugo lan bera ingo. Bai, edo gora da utziko lekutxo bat, sarrerako horentzako, ez? Gisa da plater tutoria dela. Igual Valentin deunean datorren hilabetean eitxeko. Eta nik kasunetan, antzara musa erabiliko dut, mugurdiak, mangoa eta nire txien gabonetan hainbat osai olako egon die, beraz horrei beste irten bidea tarateko. Eman. Ingo, entxalada hau. Kasoratxo baten mugurdiak azukriakin berotu. Azukria urtzen danean ura gehitxu eta fruta bigun egon arte kosinauko. Gero iragazi eta gorde. Mangoa zuritu eta geruzak eingo mangoakin eta antzara musakin. Azkenengo geruza mangoa izan dadila. Eta gainean mugurdi batzuk jarri eta aldamenean osto berde entzalada olixuakin, ospinakin eta gatzakin onduta. Mugurdi kremakin eta harto frikitu txikituakin zerbitzatuko. Beraz, hasiko gara mugurdi krema eiken eta utziko ditugu 6 bat edo apaintzeko. Ensalada da, letxuga eta tomate ensaladaren lehen guzu urrutikoa, ez? Oso urrutikoa. Bai. Baina ensalada, beti esaten duguna, ensalada bakarrik jenteak esaten dugu, ensalada letxuga eta tomate. Ez,
imaginazio pixkat eta baitu, gaur bezala, Patrik egin duena, ez? Hartu, kombinazio ezberdinak osoak, aziarekin eta olako gauzak, gero kurruskari puntua sartu. Hauein, aldamenean, olako apurtxo bat zerbitatu olioa da, eta ospinakin, eta listo, entzalada dut azu ditu. Arrautza apurtu entzalada. Baina ospin olio bat gainetik botako, ni badakizu nietzako zerbait entzalada izateko ospin olio bat izan behar. Eta horrekin ja, imaginazioa nahi duena, epela, hotza, berua, barazkiekin, frutakin, jokatu nahi duzuenakin, eta gero, entzalada ditu, eta listo, sarrerako moduan atera, eta ona. Ontxe, zigor, etordegaku usaia, ez? Bai, mugurdiena. Eta mugurdiana, niretzako, badausolako mugurdi karamelo batzuk, lan karratu badiena, bueno, mugurdi xanak, anananak, horiak... Bai, ez da lehorra, ez da izan. Xugusak. Jos! Horren usaia etorten jat. Ez que nien aiz, zuzali inoiz. Ez? Ez izan, itxatzit ezan, oso paian da, koska itian be, aginetan, nazi izan. Nere amama Eugenik, hau da, amamateren amak, berra mama, nik nikitxur amar urte arte, beti aukitzen zaren da, bisitan goi ezen dian, beti zugusak emote zuzkun. Eta nere gustokuenak izaten ziren moreak edo urdinak, eta honek, ez dakit honen usaina etorri jat. Beraz, honek utziko ditugu, bueno, marmelada, saltza antzerako bat, etxen eta joango gara bestiak. Alde batetik, honek harto frigitxuak, bai, saltza itxustela olako karamelu dendatan eta txikitu ingo ditugu, gero hautzian edo pusketatan gainetik botateko, eta gero, bueno, entzalada osatzen joango gara, baina erresa izango da. Oiek ikusita hemendik eskari bat, mesedez, honek pipa betikoa. Barbakoa, saporero, sapore hoiekin ez da zuein, ez, pipak betikoak izan behar dira. Pipak, bakarrik, pipak. Txigortuta, gatzarekin, zezenan, esan zuen horrek. Baina besteak, pakete hori betikoa, zezenan, betiko ezagutu duna. Horre, baina ja, gaur egun daude, barbakoa, saporeak, ez da izan. Chimichurria. Ez ezki gustatzen horrek. Eta umeak benetan daukate, engantxauta daude, hola, sapore ezberdinetara pipa horiekin. Ez que horre daukien, gazi dan, dauki gatza, dauki espezia pila bat, horrek pipa baino gehiago die, nik ezagutu jendia gustatzen jakola bakarrik, kanpokua. Chupau, chupatu eta gero bestia barrukoa janez. Nire semia ez da horietako, nire semia barrukoa gustatzen zaio, eta hori aita zuritu, klak, eta seme, hori zeukin, mesedez. Eta, bueno, oin aurkitu ditu paketeak zurituta saltzen dituztena, eta ja, zoriontzu da, bera eta nik. Claro. Hemen mangoa, bakitzue ezurra dela zapala, eta egoten dela, zentruan. Orduan, itxen dugu kanpoan utzi, eta holako, bi mosketa egin. Ezurra, hemen antzematen da apurtxo bat, hemen joaten da luzia eta zapala. Beraz, hau, utziko dugu gero, jogur batekin, ondo zuritzeko. Hor bada oraindik aragia eta. Bai, ondiokan egongo da, baina ontxe interesatzen jakuna da, barrukua. Xaflatan moztuko dugu, gero, ingo dugu. Bueno, posten ez Patrik gaur antzarra ekarri izana, zenik, enekiena euskal antzara badagoela, espezia hemen gurea bertakoa dana, harrak izaten dituzte 7 eta 9 kilo artean, eta emiak 8 kilo arte iristen dira, harinak, eta, bueno, antzarrak egitea hemen egia da Durangaldean, da gero eta gehiago ikusten nahi nez, eta antzarrak ez dute gehiegi behar, zelaia belarra jaten dute, anazke usten dituzu, gainera, zaintzaile bikaina dira, horre azeriaren inguruan ibiltzen bada, bueno, antzarrak lehengo eta bain, aurre egiten die, eta ze eskandalo ataratzen dute. Bueno, gaina, antzarrak mokok egiten dizu, ez azeriari. Jendeari ere oso zaintzaile ona dire. Esaten daue, txakurrak baino, beto, nire koinatua barrikan bizi daulako basarri baten, eta bere aldamenekoak, bere bizilagunak, antzarra dauzka, eta hori esaten dau, txakurra baino, beto, defendatzen daula etxia. Hombre, eskandalua bintzat atara bai, eta egia da, entzuten direla urrutitik, antzarrak buia egiten dutena, eta, bueno, aukera gaina, arrautzak ematen dituzte, abendutik maiatzera arte, urtean 50 batero, tamaina handiagoakoak oso, ni asko gustatzen zait, gantz gehiago dukate egia da, baina oso xamurrak oso goxuak, eta erabili aldituzulak, patata tortilla diteko, guk egin ditugun Errioxako erako arrautza hauek egiteko, ero hemen, egun batean ingen dituen, antzarran arrautzarekin, foarekin egin duen patata, gero foa xafla batzuk gainean, eta ero hau jarri genituen, eta, bueno, zoragarria. Oso goxua dan zerbait da, eta gainera, bueno, antzarrak ondo egokitzen direla, baserria eta ukasuena, etxian ez dakit. Naiz eta Egipton, ziren holan
animaliak, laguntza egiteko, etxeko konpainia animaliak esaten dira, Egipto nola sakratutzat zituzten, eta, klar, beraien etxiak ezen gaur egungo, ez dut uste, laugarren batean biziko zela, dantzarrakin Egipton, ez dut imaginatzen, hori ez da, kanpuan, etxean, etxeko lagun moduen, bueno, han etxean danak kanpuan izango zen, ez, orduan, auskalo, nola zen, baina, bueno, presiatu ziren, eta beraien, ez da, jaingoikun batekin ere batzen ziren antzarrak. Pentsau, eingo gontxe entzalada. Asmoa zen olako lasaña bat itxia, mangoakin eta musarekin, eta osto berdiak aldamenean. Baina, pentsaut pintxo aldera jarriko dela, dana batera, eta ezagutzen dugun entzalada bat, bezala, ez? Orduan, jarriko dugu. Oinarri izan beti, osto berde batzuk. Nola ez? Entzala. Hori. Eta gero joango gara, olako xaflatxo batzuk jarten, mangoarekin eta... Gazia gozoa, mangoarekin emaz, gaina krematxu geratzen lan hortan dana, ona geratzen da. Goxo. Ostra, Biteli, oi, antzarra esan duguna. Venga, antzarrekin zer etortzen zaizu burura lehenengo gauza? Lekitxo. Bueno, bat hori izan. Lekitxo, bai, antzarrak. Bigarrena? Bigarrena... Done jakue bidearekin dauka gaina sekusia. Hor, arrapu doztazu. Antzarretik antzarrera, eta... jokua, mai jokua. Antzarran jokua, antza esaten da, done jakue bidearekin zerekusia zara eukala, mapa antzeko bat zan, ibilbide hortan jendeari esateko ze arriskua aurkitu alzituen. Bai. Eta horrekin lotzen zala, baina, eundaka urte atzera egiten badugu, zeuden antzara jokua ia dagoeneko, eta hor bai lotzen dute, horrekin done jakue bidearekin, eta hor aurkitu balzen itola, ez da, zubiak eta gero gaur egun ezagutzen duguna, baina oso gutxi aldatu dela garai batetako jokutik, marrazkiak eta horiek, eta guk egia esan, oraindik gaur egun etxean batzutan jolasten dugu, eta pike ederrak izaten ditugu. Hori bai, ez zuenean, etxe bakoitzen ezberdin jena. Bukaeran, bi falta zaizkizu iristeko bukaeraino. 3 tokatzen bada, ez da kontatzen. Ero egiten duzu, 1, 2, 3, tak, buelta, atzera. Ze batzuk egiten dute, ez kontatu, ezin baduzu, eta beste batzuk atzera egiten dute. Atzera. Atzera, bale. Bai. Nik hemen teoria batzera inez, eta gero nire inguru filosofikoa idatziko dut honen inguruan. Ikerketa bat egiten nahi nez. Pentsatzen hori zela lege internazionala. Atzera ikean da? Bai. Batzutan, nik lagun batzu, eta baita horrek balio dizu baita, nola da, beste hau partxizerako baita ere. Barruan etxean zaudenean, 3 falta zaizkizu gora joteko, 4 ateratzen da, ezin duzu zenbatu, batzuk hori egiten dute. Beste batzuk egiten dute, 1, 2, 3, 4, horregoan batera geratzen zara. Orduan arauak horrez daude uneko zehaztuta. Hau zehaztu beharra dago. Pasatzen gatena antzaran jokuakin eta olakoekin, itxen gatela, luze. Bueno, baina olako eguraldi gaur bezala fresko iten duen batean. Etxian gozo-gozo egoteko, arratzalde euritzu batean, eskertuko dituzu olako joku luzeak, kalea atatzea, Ziur bai. Ze politxa hori? Politxa da, goxua bai, pentsatu dut egongo dela, baina, politxa eta ikusgarrixa bada, ez? Jarritxugu, errukula, ostoak, mangoa, antzara musa, mangoa, mugurditxo bat, harto frijitxua, eta hemen txauka hau, mugurdi saltza. Sirope antzeko olako, azukrea eta mugurdia beste giztau, ez? Beraz, izango da, olako, azido puntua, baina gozoakin bebai, hemen txein gau. Entzala bada, ez, orduan? Mesedez. Ondo indiko da. Bota beldur gabe. Oliba horioakin. Bai. Gero, hemen txaukat bebai, modena ospina. Gainetik jarriko zaguna. Eta aukiko dau, gatz puntu bat. Beraz, esaten dugu, entsaladanak ez dira mistoak izan bier. Eta hemen beste proposamen original bat, mango eta antzaramus entsalada. Tele, hau sardezak egin bakarrik, ez? Edo labanakin bebai mangoa mosteko igual. Bai, ondo biguna dago, ez? Bigun dago. A ber, kombinazioa. Kombinazioa. A ber, hemen nik uste dut harrapatzen dudala, errukula, hartoak, mangoa, antzarra.
Bagoizua. Eta holan, ogitxo aputxo batekin be bai. Ba bai. Ez, ogi tostadatxo batzukin. Egisa da, ona dauela. Oso Eta ona. pateak, zenba jate ditxugun. Pila bat. Atzoko turroia ibe, atalazatzagun irten bide bat. Eta nik bitxarko ekarrekatut, gabonetako soberakinekin, ja azkenengo errezeta. Ja zindagizut azkenengo izango dela. Ni bihar itsasora botako naiz. Eta bakizu bihar asteazkena errezeta tradizionalen eguna, txurien hemen izango da, eta zueko, aldian. Agur lagunok. Agur.